alduntze linguistikoaren inguruan Bizkaian momentu honetan daukagun proiektu garrantzitsuenetako bat, daupagaz alkarlanean eta Bizkaiko Foru Aldundiaren babesagaz, 3 urtean zehar Bizkaiko lurralde osoan garatuko dugun Bizkaian bagara berbak zubi deitzen da. Egin gure duguna da Euskal Zaldiak aktibatu, saretu eta euskeratik hurbilez dagozenak ere erakarri. Jardunaldian bertan ikusiko dugunez, euskararen erabileran gazteak ahalduntzeko proiektua be, hazikeratik babestu dugu Bizkaiko Foru Aldunditik. 2018tik Bizkaian kirola ere euskaraz egitasmoaren bitartez, Bizkaiko Kirol Federazioen jarduna euskalduntzen alegintzen gara. Era berean, Bizkaiko euskalgintzaren eragileak elkar ezagutzeko eta sinergiak sortzeko egitasmoa edo proiektua bere martxan daukagu. Euskararen etxean dagoen Asko Fundazioaren bitartez, ingurune digitalean euskararen erabilera eta presentzia areagotzeko ere lanean gabitz. Beraz, badaukagu nondik ibili eta ekingo dutzagu.